Mundua aldatzen ari da, etengabe. Aurrez aurre hitz egitetik emojien bidez komunikatzera pasatu gara. Mundua iraultza batean murgilduta dago. Hezkuntza egokitu behar da. Horregatik, ikaskuntzarako testuinguru berri bat sortu dugu. ITB, pedagogia berritzaile bat. Ikaslea bere osotasunean zaindu nahi dugu. Etorkizunean mundu hobeagoa eraiki dezaten. Horretarako dimentsio guztiak zaindu eta landu nahi ditugu. Alderdi kognitiboa, pertsonala, soziala, emozionala, espirituala. Eta horretara dator, ikaskuntzarako testuinguru berria. Baina zergatik izen hori? Ikaskuntza, erdigunean jartzen dugulako ikaskuntza, ez irakaskuntza. Ikaslea da protagonista. Testuingurua, benetako ikasketa lortzeko ez delako soilik zer ikasten dudan, zein modutan, norekin eta nola ikasten dudan eragin handia duelako. Berria, metodologia eta modu berriekin gizarte berri bati erantzun nahi diogulako. Protagonista ikaslea dela argi dago, baina nor izango du bidelagun? Irakasle hezitzailea, laguntzailea izango da, eredua, bitartekaria. Eta familiak, zuek. Eskolarekin elkarlanean behar zaituztegu. Ondoan. Eta badakizue zer den eskaintzen dizueguna? Proiektu testuinguru batean lan egiteko aukera. Multidisciplinarki, kooperatiboki eta balioetan oinarriturik. Ezagutzak eta oinarrizko gaitasunak lortzeko mintegi eta tailerretaz baliatuko gara. Eta bereziki garrantzitsuak izango dira egunaren hasiera, ikasleari harrera egiteko eta eguna planifikatzeko, eta itxiera, egunaren gogoeta egiteko. Eskola berritzea da gure nahia. Eskola bizitzarekin konektatzeko. Ikasleentzat hoberena nahi dugu. Motibatua eta baloratua sentitu dadila, den bezalakoa. Edozein dela bere egoera edo izan ditzakeen zailtasunak. Ikasleak maite ditugulako. Bide hau elkarrekin egitera gonbidatzen zaituztegu.